días extraños son dientes de león, nos dejan silbando, nos devuelven al rincón. Estamos salvados, eso mismo dije yo. Entzulio, hementxe gara, dagoeneko streamingez ere jarrai gaitzakezue, alako arazotxo teknikoren bat ere izan dugu. Bueno, ez guk, egia esan, plataforma bera gaur alperkerian omentze bilen, eta ez zuen nahi egin alako konexio hau, eta Kike Gonzalezen kantonekin abiatuko dugu gaurkoa, de verdad lo siento. Gorka Orbizurekin egindako kolaborazioa, nik aipatu nizuen, Gorka Orbizuk bere bakarkako ibilbide hasi zuenean, mene inguruko lagun musikari askori, diskorretan asko zegoela Kike Gonzalezen azken urteetako sonidotik, eta batzuk horrela begiratu zidaten, uste dut honek neurri batean ere, baieztatzen duela, zegoela elkar, estima bat, eta kolaborazio honetan nolabait sendotu da. Gaur beste kolaborazioa eta kaleratu du Gorka Orbizuk, eta gero entzungo dugu, pixkat kronologikoki. Zer badakizue, saio honetan oso Kike Gonzalez zareak garela, eta oraindik kantu hau entzun gabe genuela hemen uinetan. Hau da Gorka Orbizu. Dan sombras en color las horas que estás. Eta bixi-bixi egingo dugu bidea maite duten tartean, eta nik maite dut asko ditut bestela gero lasaiago beste maite duten bat kontatuko dut, baina lehenengoa gaur goizeko gosari giroan izan da. Bai, Alain Maia zein ere eskainiko digu gosaria, diamantezko gosaria hartuko baitu, Bronx jatetxearen eskutik, baina guk ere hartu du gure arrautza benediktinoen plazer hori, azken film laburrak ikusten genituen bitartean, ze gauz asko izaten ditugu ikusteko eta momentu hori izaten da ona, baina izue, gosari eder bat. Airpotetan jarri hola soinu kantzelazioa eta film labur bat ikustea, plazerra handi izan da, eta Bronxeko aitziber hurbildu denean eta esan diogunean aizu, Angelina Jolie balin badator, ari ere gosari emango diogu, eta esan diogunean, zaldibiko arrautzekin zozingo diogu. Eta egia esan izan da gaur goizeko momentu politenetako bat, eta hori xedan ere maite duta, Goiuri Zeizarandia eta zurea. Nere maite duta da, beti zinemarildira etortzen garenean, lehenengo egunean irratsaioa hasia horretik dugun kaos hau. Ze batzuk esango lukete. Kaos hau, hazen agia, kableak gora eta bera ordenagailuak, kamarak, pelikulak ikusi, dokumentalak, pantaila atzean jarri, hementxe montatu. Aizu, aurreko kaos horrek esan nahi du, beste urte batez ere hemen egongo garela, eta asko disfrutatzen dugu. Batzutan, gonbidatu batzuk esatzen zaizkigu, eske zuen ohiko irratsaioa ez duzue Donostitik egiten, eta orduan ezin gara Donostin elkartu eta joan behar dugu zuen estudiotara, bida, egun hauetan ebetxe gaude, kursal parean, eta hori gauza ederra da, eta izan da dira horrela, urte luzez. Oiana Maritorenak zein da zure maite duta? Nik ere zinemaldi girotik egingo dutez. Onartu bartuta urten nagi pixkat geixiagorekin nabilela, baina berriz ere... Zerbait aldatu zaizu bizitzan? Bai, zerbait aldatu zaigu, bai. Baina egia da, tripako tximeleta hoiek edo urduritasun hoiek hasi zaizkidala, gauean pixka gutxi xolo egitearena, baina oso ederra da, eta atzo kursalera berriz sartu, hortik ibili, akreditazio hartu, eta berriz ere zure lankideak ikustea oso politia da, eta gogotxu berriz ere zinemaldiak eskeniko diguna gozatzeko. Esan dugu lehen ere ez, pixkat aldarrikapenetik beti izaten du, baina aurten are gehiago izango du ziur aski, eta horretarako ere balio dezala zinemak eta kulturak. Maite dut aipatu ditugu eta bixi, bai diote orain streamingez ere entzun eta ikusten zaituztegu, bai, ez da gure kontua izan, gu inetan eta naiz irratiaren webgunean entzun gai ginen hasieratik entzuleok, beraz entzule askoak esango duzu, bai, guk denan normal somatu dugu, baina streamingez ikusten gaituzuen, izan Twitch edo YouTube edo Facebook plataformetan eta nabarituko zenuten gure falta eta sentitzen dugu, baina hemen gaude zuekin, horrengo bi orduetan goxo eta behar bezala egoteko moduan. Oiana Maritorenak beren eskutik, gaurko lehen gonbidatu aurkeztuko dizuegu segituan. Udazkenaren ertz batek Alain
Maia Sei. Eman dizkit egun onak gure leiotik. Zaldieroaren Alain Maia Sein, errenteria, dantzaria. Kultura zinguratuta hasi zela esan genezake, etxeko txoko guztietan baitzegoen. Gurasoak kultur erakundeetan aritzen ziren lanean eta anaia dantzan. Horrela, garai hartan agian inertziaz dantzan hasi zen 6 urte besterik ez zituenean. Gainera, kultur mugimendu handiko sendia izateaz gain, herriko kultur mugimenduak ere asko eragin omen dio bere ibilbidean. kimatzen jarri aurretik. Adaskak betiko Ereintza taldean hasi zen eta formakuntza bertan jasotzeaz gain, Errenteriako musika eta dantza eskolarekin osatu du. Ereintza taldeak munduan zehar aritzeko aukera eman zion eta baita 2002. Urtetik dagoen Kukai taldeak ere. Bertan lan askotan ikusi ahal izan dugu oholtzan. Tradizio oinarri izan eta garaikiderako ere saltoa eman dutelarik. Erritu, txalaparta, 1927 Oteizari biraka, Oskara. bina plater jartzen. Kukai sari asko jasotako konpainia da. Hoien artean, hainbat Max sari. Eta lain bera ere aurretik sariak irabazitakoa da. Aurresku eta dantza solteko txapelketetan sariak irabazi baititu. Kukaik koreografo askorekin lan egiteko aukera eskaini dio, eta baita proiektu desberdinetan aritzekoa ere. Hala nola, Zetak taldearen mitoaroa bat eta 2 ikuskizunetan. Gerratik itzuli banintz. Zumaiako dantza eta musika eskolan ere bere jakinduri guztia zabaltzen ari da ematen dituen dantza saioetan. Oraingoan ere bere zaletasuna lanbide bihurtu duen artista dugu gurean. Eta gaur bertan hasiko den zinemaldia barrutik ere ezagutzen du. Bertako hainbat ekitalitan dantzatzeko aukera izan baitu. Beraz, gonbidatu egokia gaurko gure kafe hutseko tarterako. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutsera, Alain Maia Sein. Egun honetan gitorri Alain. Egunon zoi ere, eskerrik asko Egunon. biapenagatik. Lehen galderat egingo dizu goiurik, gero oianak gehientsuenak. Lehenengo galdera da, eta hau gonbidatu guztiei egingo diogu. Gogoan duzu zein den zineman ikusi zenuen lehenengo pelikula? Lehenengo aldiz, zinema batera, pelikula bat ikustera, joan zinen aldi hura. Begira, uste dut, gogoan dudala behintzat Astoria zineman, Oh? amarekin okerretz banago Jurassic Park. Izan zela, bai, ja Oso urte batzuk pelikula pasa ona dira. da, zinemaren munduan sartzeko, Estrenaldi txukuna izan, bai. Ondo, apuntatzen joango gara eta gero Instagramen jarriko ditugu lehenengo pelikula guzti horiek, pixka bat nostalgiko gaudelako. Banik ez dakit nostalgia horretara edo bidaiatuko dugun, baina bai galdetu nahiko nizuke txikitako zure oroitzapen hoiei buruz. Ez esan dut etxean kulturarekiko harreman handia zeneukatela, eta zuk dantzarekin nola gogoratzen dituzu zure txikitako garai hoiek edo? Nik txikitatik bizitu izan dut dantza eta kultur mugimendua, ez, esan dezun bezala. Gurasoak beti saltxatan zebiltzan, dantza taldean arduradun bezala, herriko beste zenbait kultur mugimendutan ere, eta dantza beti ikusten dut, amaren familia oso dantzazalea izan da, nire aiton amonak, ez zuten ezer behar dantzan jartzeko, nire amak ere ez, eta anaia ni baino helduagoa izan da, txikitatik bere emanaldiak, bere txapelketak ikusten dituen, orduan niretzako gauza oso naturala izan da. Presio bezala edo sentitzen zenuen adibidez anaia dantzan aritzea eta txapelketetan eta horrela, edo zuk naturalki eraman zenuen edo ez dakit? Egia da azkenean joera handia daukagula konparaketetarako, ez? Eta batez ere txapelketetan eta horrelakoetan bai sentitzen nuen, eta zu anaia bezala izango zea, gaina anaiak aurretik txapelak irabazten zituen, eta anaia bezala izango zea, eta bat eta beste. Konparaketa horiek egon dira. Nik argi izan dut nire bilbidea egin behar nuela, eta eragingo dute, ziur aski, batez ere umea zarenean, eta halako hitzak entzute dituzu, ez? Nire bidea egin dut, eta...
eta bide oso eta egintza txikitako talde horiek beste urte pasatako horiek hortxe geratzen edo garrantzia izaten. Bai, familia bat, eta etxea, ez? Gaur eguneren ez eta aldudan, noizbenka gustatzen zait, bertako jendearekin egotean, ez da adintarte handi xamarra dugun dagoen, beraiekin harremanean alduan eskuak botatzea, eta alduanean dantza tira jun gabe, adibidez bertan aste nagusiko emanaldian beraiekin dantzatu duen, eta beraiekin etxearen polita ez, kukai ere etxea. Bai, baita ere, azkenen ja urte asko dira, eta etxe bat da, ume batzuk ginela hasi ginen bertan, kukaien, eta ume horiek heldutu dira, proiektuare heldutu da, beste maila batean jarri da proiektua bera ere, eta bai, azkenean etxea dira, eta lanbide bihurtzen zaizunean etxe hori, eta aipatu duzen zela afizio hori, luxu bat. Eta nola egiten duzu lan kukain? Egia da, ez, hasieran tradizioa oso oinarri izan duzue, baina artista garaikide askorekin lan egiten duzue, garaikideruntz ere jo duzue, ez dakit hori ere zuentzat erronka izan ote den, konta eguzu pixkat nola izan den prozesua eta nola lan egin ohi duzuen? Bai, beti da erronka bat, egia kukaik dituen lan hildo ezberdinen artean bat badak, kanpoko koreografak gonbidatzea eta beraien estiloaz busti eta ikuskizunak sortzea. Eta, guretzako oso aberasgarria. Hor aurretik lan bat egoten da, bereziki Euskal Herritik kanpotik datozen sortzaileekin, lehenengo pixka bat erakutsi zer diren gure dantza, gure kultura, gure ohiturak, tradizioak. Eta ondoren, elkar ezagutu eta topaketa bat, elkarrezketa moduko bat esango nuke ez. Guk gurea erakutsi, beraiek gurea, eta ikusi, ea enpastatzen duten, ez? Batzutan erresagoa izaten da, beste batzutan komplikatuagoa, eta erronka beti izaten da, eta nik uste hori garrantzitsua dela beti ere, motivazioa mantentzeko, eta beti lan berdinean ez gelditzeko, ez? Orduan batzutan kosta egiten da, zure konforteremutik ere ateratzen zaitu, baina hori interesgarria da. Eta gure kulturari buruz, gure dantza estiloari buruz, ezagutzen dute edo denetarik egongo da, imaginatzen dut, batzuek ere ikerketa lan egingo dute aurretik, edo baino nola ikusten dute adibidez gure dantza, hemengo euskal dantza? Gehiengo oso harrituta gelditzen da, daukagun aniztasunarekin, eta daukagun fisikotasunarekin ere, ez? Azkenean hemengo dantzak oso fisikoak dira, eta, gaztetatik, aipatu duzun bezala erintzarekin nazioarteko folklore jaialditan parte hartzerakoan, beti deigarria egiten zitzaien, ez? Ze jauzi egiten genituen, nola hanka goraltxa, horrelako gauza, atentzioa deitzen dute, ez? Eta horrela gertatzen da koreografoekin ere. Aipatu duzu hanka gora. Oraindik hanka gora, Handi bai. Alden bitartia mitzat, bai. Gezta gehiago kostatzen da, kosta baino, gero nik urrengo gunean abaitzen dut, bai. Atzo zertan ibili nintzen, ez? Bai. Aipatu dut adibidez, eta nik uste dut duela gutxi izan da, galdera hor ere egin behar dizu dela. Zetakekin, ez? Egin duzen, bideoklipean hasi zineten, okerrezpanago, gero mitoaroa bat eta bin parte hartu duzu, imaginatzen dut 3an, agian ezin da zer esan oraindik, ikusiko dugu, San Mamesen agertzen zareten edo ez. Zer izan da adibidez horrelako, ez? Proiektu batean, oso bestelako agian zuek egiten duzuenarekin agatuta, esperientzia polita, imaginatzen dut? Bai, esperientzia oso polita, azkenean ez da gure ohiko habitata 15.000 pertsonen aurrean dantzaitea, ez? Bai, polita, egia hori zetakekin hartu emana duela urte batzuk hasi genuen, lehenengo bideoklipare bat egin genituen behaiekin, eta gero, kontzertu pare batetan ere kolaboratu genuen,
Eta gero, bueno, sortatu zen aukera, mitoaroa baten parte hartzekoa, eta, bueno, egia esan zoragarria izan zen, ez? Nik ere ez nuen espero, azkenean mitoaroa asko hitz egiten zen, hau ez da kontzertu bat, baina ez genekin zehatz mehatz ze izango zen ere, baina, bueno, gero ikusi eta gero ze hoi hartzun izan zuen ere, eta orain bigarrenean errepikatzeko aukera edukitzea, egia esan polita izan da, intentsua izan da ere, baina bai, esperientzi polita, eta hirugarrenerako, ikusiko dugu. Egia esaten baizut, guk ere ez dakigu oraindik orduan. Bale, orduan ez dugu. Ez. Pantaiaren esaneinen egiten diet zuen pare jartzearen momentu batez Bueno, aritu gara aipatzen agian polemiketatik ibiliko garela aurtengo zinemaldian, gai gutxiago daudela polemikoak diruditenak, baina guk badaukagu hemen galdera bat pixkat agian polemikara eramango gaituena, eta da gaur egungo euskal dantzaren egoera. Ze duela 3 urte izango ziren, aipatu genuen ez, mutilen egoera lehen baino okerragoa ote zen. 3 urte hauetan zerbait aldatu da? Ez. Tamalez ez, eta esango nuke okerreragoa zela. Nik sentsazio hori dut, bintzat. Bai inguruan ikusten dudanagatik, bai dantza taldetan dagoen egoeragatik, eta gero eskoletan ez. Oianak hasieran aipatu bezala, Zumaiako dantza eskolan irakasle bezala nabil, eta 240 ikasleen artean, uste dut 6 mutil ditu dala. Eta hori, eta gainera, mutil horiek jasotzen dutena ere, tristea da, baina oraindik da, igual duela 80 urte jasotzen. Ez dare, lehenetzan hori jasotzen. Okerrera egin dugu, bai. Zuek adibidez, hori jaso izan duzu? Edo txikitan hori sentitzen zenuten, edo ezberdin bizi izan zenuten? Nik egia esan ez. Ipatu bezala, sorte auki nuen, alde batetik etxetik oso natural bizitzen nuela, eta bestetik, laguntalde majua elkartu ginen egia esan dantzan, eta horietako asko, orain kuadrillakoa ditut, beste batzuk ukaien irekin daude. Orduan, beti izan gara nukleo nahiko gogorra, eta, gogorra esan dut nahiko indartxoa kopuruz, eta ez dugu sentitu, komentari bat edo beste askotan ez. Azkenean gu umea ginela, mailak jantzi behar izaten genituen, eta kamista txuria dantzara joateko, eta beti daude horrelako komentario, ez da proposak, baina ez, nik hori sortez ez du sentitu, baina, bai, tamalez ikusten dut gaur egun, nire ikasleen artean, edo familiakoen artean, gertatzen dira horrelakoak. Ikasleak aipatu dituzu, eta zer irakasten die, zer transmititzen die alainek bere ikaslei? Begira, uste dut, urtez urte, pixka bat, nire garapen prozesuan nagola, ze dantza irakaslea naiz, baina nahi inork ez dit erakutsi dantza irakasle izaten, dantzan bai, baina bestela ez. Egia ja urte batzu dara matza dela, eta nik ere, ez da taula gehiago ditut, eta nire trukutxoak ere bilatzen nabil, nola erakutsi dantza horiek eta teknika horiek. Baina, nahi gustatzen zait, transmisore izatea, ez? Ez dantzak erakutsi bere horretan bakarrik, iruditzen zait, badugula beste lan garrantzitsua dela gure kulturaren, edo kasu honetan gure dantza eta musiken transmisore izatea, belaunaldi berriei, gaur egun berezik zaila den garaia hauetan. Horren beste estimulo dituzte eta horren beste informazio jasotzen dute umek, zaila dela, ez? Zaila dela kateatzea ume horiek ere gure mundu honetara, ez? Baina, pixkat saiatzen nahi hortik jotzen. Eta gero, bai, ni jaso dudan guztia, erakusten. Dantzaldetik eta gero bestetik, errespetutik, talde lanetik, balore horiek ere garrantzitsuak iruditzen zaizkit. Ze polita. Zinemaldian gaude, ez dakit zinema zalea ote zaren edo etortzen ote zaren, baina esan dutez, dantzatu izan duzu hemen ekitaldi, bai lehen eguneko ekitaldietan edo bai itxiera ekitaldietan. Zer izan da hori, adibidez, berezia izan da zuentzat? Bai.
azkenean, bai, esan dizuan bezala, bazetaken kontzertuaren antzeko kasua, ez? Ez da gure ohiko estenatokiak ez dira, baina bai, azkenean halako jartzen duten eventoek eta prestaketa lanak ere bereziak izaten dira, ez? Guk azkenean gure sorkuntza egite dutegunean, kakotx artean, familia artean lantzen dugu, ez? Eta hemen azkenean, ehundaka pertsona daude halako historien atzetik, guzti horren gestioak lana du, eta zuk zure aportazio txikitxoa egiten duzu, holakotan beti aipatzen dugu, ez? Irabazteko agian ez duzula horren beste, baina galtzeko bai, ez? Momentutxo baten atera behartzera, eta, zurea ondo egin eta kitxo, ez? Horrek ere nahi urduritasun puntu bat ematen dit. Baina, bai, esperientzia politak izan dira. Zinema zalea, naiz. Gustatzen zain noiz benka zinemara jutea, etxean ere pelikulak eta ikusten ditut. Zinemaldi zalea, erdixka, askotan horrelako sarauekin, nire kontrasanak edo nire zalantzak izaten ditut, ez? Askotan luxua, glamurra eta saldu nahi izaten da, eta gero, ez zinema makarek, ez? Arte eszenikoetan ere gertatzen da, ez? Realitatea askotan bestelakoa dela, ez? Oiana, polemika guk ekarri beharrik ezken nuen. Ez, jazta. Alain berak jarri hemen bai gainen, eta gustoko dugu. Zagin polemikoa den, hau. Ez da oso polemikoa. Realitatea dela, ez? Eta hau ikusten ez duenak, uste dut bai dela pixkat, azteko joera, ez? Olatu globalaren erresistentzia mezu bat, ez? Hori ere eskertzen dugu, eta ona da. Beira ze tontakeri, nik zinemaldian lan egiten dut, eta guk ematen dizkigute txarteltxoak bertan idazteko pelikulako galderak, edo zuk uste duzu lau tarjetoi eman dizkigutela bakoitzari 10 egunetarako egunean igual 3 aurkezpen dituzunean, eta esaten duzu, benetan langilei, tontakeri bada, baina gero, zuk esaten zenuna luxua, eta torriko da ez dakin horrez dakin nondik, eta aukiko ditugu sari, bazkari, afari eta guztiak, eta langileak ez dituzu zaintzen. Ni jare horrekin, ni barruan nago, baina gero esatezu, bueno. Mira, nahi gosari batea gonbidatzea zute, eta gero zinemaldiko langilei hori ere, hori da. Haizu, zure gosari hori Grons jatetxearen eskuzabaltasunez iritsiko da. Karta ez dugu ekarri, baina nik buruz, gutxuera badakit. Gure gomendioa arrautza benediktinoak dira. Baina hiru modut daude. Hori da. Badauzkagu izokinarekin, badauzkagu maskara da txerri kabezadarekin, ez da egitu benetan nola izultzen den, edota York urdaiazpikoarekin. Ez da York urdaiazpiko merkezurrekoa, urdaiazpiko gozi kalitatekoa eta bai bertako txerriena. Horietako ogixi gortu baten gainean datoz, eta aukera ezakezu nahi duzuna, eta minutu gutxitan Gronsen gozaltzeko aukera izango duzu. Beraz, esan behar diguzu, zein aukeratuko duzu? Ez zain jarri dazu, Sondo saldi dituzu hiruak, eta izokinarena aukera izan ditek. Aukera oso da. Esango dugu, martxan jar dezatela gure Gronseko lagunek arrautza benediktino izokidun horietako bat, eta Alain Mainazeini eskerrak emango dizkiogu, gure gonbita onartzeagatik, gure horbbiltzeagatik, eta etorkizunan ere, nik uste hoiana aitzaki 1000 topatuko ditugula, bigarren kafe bat behar bezala hartzeko. Hoixe, eskerrik asko, Alain, benetan. Zuei. Hori bai, niri gosaria hauek ere ez diat eskaini, Esan inbarrun. Oiana, badakizuen polemika gehiago, sua pizten duenak, suak erretzeko arriskua duela. Bai. Badakizu zergatik ez zaitugun inoiz gonbidatu, ez da? Oso goiz gozatzen duzuelako? Ez, saioa bukatu eta korrikalde egiten duzulako beti. Gaur? Ez daukat bereziki prosik. Gaur ez, Ez? Mira. Zuek bai, ez da? Ez, baina guk gozaldu dugu. Ja. Hala ere, gonbidatuko zaitu. Alain Mainazein, mila esker, eta nahi duzun arte. Zuei, mila esker. Argiak itzaltzen direnean Argiak Goizeko 10:40 minutu, une batetik bestera Jesus Mari Lazkano gurekin izateko esperantzan gara behintzat, hemen zinemaldian. Badena bizi-bizi egiten dugu, gonbidatu asko, izar asko eta izen asko izana izaten ditugu gurekin, eta horrela bailtza, martxa bizi-bizian, baina nik zuen baimenarekin
nahi nuke beste maite dut bat elkarbanatu zuekin. Nik badaukat beste bat baita ere. Ba, konte guzu. Nere maite duta da, zinemaldi honetan, edizio honetan, parean dudan iragarkia ez dela auto baten iragarkia. Badakizue zinemaldian irian jartzen dituztela horrelako xafla erraldoi batzuk, eta bertan, pelikuletako posterrak egoten dira, baina baita, iragarkiak ere, ze zinemaldiak babesle asko dauzka. Ta azkeneko 2 urtetan, parean eduki dudan iragarkia izan da, horrela... Eske, nola, ez diguten ordaintzen ez dut marka esango. Esango dut, auto marka bat, horrela... Elektriko horitako bat, ez? Ez, zirkulutxoak dituena, elektrikoa da. Ah, bale. Alegia, zuk diozun marka horrek baditu elektrikoak ez direnak, baina justu hor parean genuen ura baizan elektrikoa bai. Ados, bueno, eta hori... Astebete izan zenuen aurrian eta kontetu. Eta, begira, iragarkiaren eragina. Aleta guziz ere, aurten badugu hemen iragarki bat pixkat, duela 20 urteko estedikan Times New Roman tipografia izan dezake? Baliteko, baina egia da, justu parean daukadana pelikula bat dela. Eta ez dakizu zenbat eskertzen dudan, hori. Benetan sartzen nau askoz gehiago zinemaldi giran. Sánchez Arebaloren rondai ez daukagu parean. Noski, egunero ikusi behar dut nik hau. Eta hau garrantzitsua da. Egunero ikusten balin baduzu, pues askoz hobeto politiagoa balin bada, ez da, nek rondaia ez daukate hemen, Javier Gutierrez ikusten dut, jende askorekin inguratuta ez dakit, badirudi, bueno, ez dut esango, Asturias esan behar nuen dela, baina agian ez da Asturias izango eta Galizia izango da, edo, bueno, jakintzazo, begiratuko dut, ze ez dakit, ez dut asko irakurri pelikula honen inguruan, baina, bueno, hori nere maite duta eskertzen dudala, parean auto baten iragarkia eduki ordez, pelikula baten posterra edukitzen. Galiziakoa, uste dutela. Zure autoaren iragarkia han eskubitan duzula, ez dakit hortik ikusten duzun, atearen parean. Pixka bat aldatu dute, baina marka eta ibilgailu gama horixe da. Eta hori ikusten duzu bukaeran jartzen duela e-tron. E-tron, eta elektriko esan nahi du horrek. Bai, bueno, hibrido edo ez dakit, zein kombinazio egiten duen, baina bai. Bat gertuzu digidatzen. Niri galdetu, treneko ordutegiei buruz, autobusetan nola moldatu, nik garraio publikoz ibiltzen nahi zortuen. Aldarrikapenak egiten hasita, zinemaldiaren bitartean horrelako tren eta autobus zerbitzuak areagotzea ere legoke gaizki. Gaueko pelikula bat ikusi nahi dugunok, ibilgailua hemen ez dakit nun aparkatuta egun osoan euki behar ez izateko. Hori ere, eskatzen hasita, bada. Nere maite duta, atzo kontzertua izan nuen postal kolekzionistekin, aspaldiko partez, Atlantikaldian. Eta kurioso da, Atlantikaldiak autokontraprogramazioa egin zuen. Bi kale harago plaza batean, zeuden Einaute Lorrieta, Ines Osinaga, Olat Salvador, artista hundiak, eta beste plaza honetan, egunden gu, antxe formato akustikoan, goxo. Baina egia esan jende mordua horbildu zen, eta horbildu zenak geratu egin zen, eta batez ere oso gustok izaten dut. Publiko oso gaztea genuen lehenengo lerrotan. Egia da lehenengo lerroan bazeudela hola utxune klasiko euskaldun horiek, eta orduan esan nien animatzen bazen norbait hiru eserleku handi horiek edo betetzera, opariak izango genituela denentzat. Eta gaztetxoak ara etorri ziren. Eta pasazuten ordu eta laurdeneko kontzertua, antxe, adi entzuten, isil-isilik, etorri ziren diskoak erostera, kamisetak erostera, han crowdfunding egiten txampona juntatzen, irizan momentu azala, zen badaukazu, lasaitori, horrekin, zen nahizu, venga. Eta pixkatolako xokiak erostea joten ziren bezala, asko gustatu zitzaidan sentsaziorik gero helduak ere hurbildu ziren, baina lehenengo momentuan gaztetxo pilo bat hortxe izan genituen, eta iruditzen zait gaur egun hainbeste ez dakit kezkatzen gaituen belaunaldi berri hauekin, ordu eta laurden kontzertu bat, nun kantaria ari den bere txapa politiko filosofikoak soltatzen abesti bakoitzaren atarian, eta haiekan adi entzuten, eta zintzo, eta gustora, esan eman zidan plazer bat, ondia, zer esango dizut. Beraz, gora Atlantikaldia, eta gora kontzertu batean publikoa pixkat konbentzitu eta zure ganatu behar duzuneko borroka txiki. Horiek ere asko maite ditut. Oso ona nere maite dut oraintxe zapuztu dit gauza batek, Hala. Ikusi dudala. Uste nuen nik, bronka datorkit. Asko gustatu zait zure maite duta, eta Atlantikaldia, eta gaztetxoak kultura asko zatzen ikustea, baino nik egin dudala hemen, sekulako aldarria esanez, ze ondo pelikulak ditu dela orain parean, eta konturatu naiz, justu parean daukaduna pelikula dela, baino ikusten ditudan beste... Lehenengoa pelikula da. Beste hiruak iragarkiak direla. Bueno, horrelakoak ere beharko ditu, horrelako zinemaldi batek babesleak beharko ditu, bueno, ez dakit guztiak babesleak diren, baina beharko dira horrelako enpresak, dirua jartzen dutenak, maila honetako zinemaldia mantendu nahi badugu. Bueno, badugu edo badute
antolatzaiek. Gu hemen gaude, ni ikusten ari naiz alfombra gorrian jende asko ari dela paseatzen, baina uste dut ez naizela aktorerik ikusten ari. Uste dut, etorri direla kuadrilan, hemen emakume kuadrilla bat argazkiak ateratzera alfombra gorrian. Uste dut hementxe eskola bateko ikasleak ere badaudela hemen bueltaka alfombra gorriari begira, eta jendea badabilela akreditazioak eskatzen, jasotzen, ja eskatuta dauden horiek, eta jendea badabilela bueltan alfombra gorria beteta dago, baino, sortzaileak eta gutxi, hemendik ez ditut ikusten oraindik. Sortzaile bat eseri dugu guraintxe mailean eta arekin egingo ditugu horrengo minutuak. Imanol González Gurrutxaga, egunon? Egunon, Euskal Herria. Ondo altzara? Oso ondo. Bueno, hemen eukitu gure arazotxo batzuk, baino... Urduri zaude? Bueno, pixka bai, lehenengo gune... Egongo dira sentsazio pixkat kontrajarriak ez, Imanol? Zure horrengo film laburra muntaia prozesuan dagoen honetan, zinemaldira iritsi, besteen lanak ikusi, gozatu, bien bitartean zure hor pixkat aste honetan stand bai izango da, ez dakit, sortzen izurrek ere pixkat, ez dakit, sentsazio pixkat kontrajarriren bat, edo... Ez oso intenso jarren ere ez da, baina irutzait sortzaile batek baita behar dola. Konstantemente gauza berrik ikusten egon eta ezberdinek bat, ez? Eta gondela gutxi ikusunuen Guillermo del Toron elkarrizketa baten komentatzen zula beak pelikula rodaje luze baten erdin daola, goizetan behartzen zala bere burua, saiatzen zala behintzat pelikula bat ikusten edo pelikula bateko zati bat ikustea, hurrengo egunen edo egunen zehar garatuko duen bere pelikula berri hori ideak emateko eta ez azteko zer iten nahi dan eta zertako iten nahi dan. Esango dugu, Anai film laburra urte bukararako amaituta egongo da, ez dakit Bilboko zinebirako heltzeko asmoa duzun, edo zein den asmoa, baina tira horrengo hilabetetan estreinatzeko moduan behintzat. Beraz, zuk orain ikusten duzun honek, Anai ez du elikatuko, baina akaso bai etorkizuneko proiektuak. Asko egoten da norberak ikusi duen zine hortatik? Bai, iruditu zait askotan, ezkezakit guain eta zen ere ez da demora guztien esaldiz berdinak esaten, baina bai esate dutela gidoia aldatzen dela prozesu guztien zehar asko eta beti daudela, pelikula baten daudela gidoi prozesuan dauna, beste bat daula rodaje prozesuan dauna, beste bat montaje prozesuan eta beste bat estrenatzen dana. Eta nik uste fase guztietan hainbeste denbora pasatzen danez eta bizitza baita pasatzen danez, nik uste ingurun gertatez egon gauzakin eta ingurun ikuste ditugun pelikulakin elikatze gehala eta hori baita oso politeru zaitela. Imanol, gero zurekin izango gara berriro, baina labur-laburrean zure agendan pixka zinemaldiaren lehen egun hauetan, lehen kilometro hauetan, gaur bi aretzi, bai alabai ikusi nahi dituzun, azpimarratuta dituzun pelikulak zein dira? Gero garatuko pixka gehiago, baina egia da urten aipagarria dela zenbat euskal produkzio hondien, zenbat euskerazko pelikula eta ekoizpen hondien, eta bereziki naho lisunatuta eta dauket gogo asko euskal produkzio horiek ikusteko, euskerazko produkzio horiek ikusteko, eta baita batzuk horren ingurutik apuntatuta dauzketen beste beresi batzuk, gero komentatuko izkizu. Ados, Imanol González Gurrutxaga pakean utziko dugu oraintxe, gure hurrengo gonbidatua dagoeneko gurean daukagu eta bagoaz aurrera bera aurkeztera. Denborarekin jolasean jarri gaitu, iragana urruna eta etorkizun gertukoa malabaretan, milaka begik ez lukete berdin begiratuko glaziar bat,
baina kaso milaka marrazkirekin Jesus Mari Lazkanok ondu duen animaziozko film labur hau bada begirada oso bat. Karusen marrazki batek inspiratu omen zuen Fredik eta Fredigen glaziarren margoak inspiratu zuen margolari ez ezaguna. Eta hauek guztiek berak dioenez Jesus Mari Lazkano inspiratu zuten. Gurean daukagu eta aurkezenetan gehiago luzatu gabe agurtuko dugu. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, Jesus Mari. Bai, egunon, beti plazerra. Bai, plazerra handia gurea. Gezurrik ez dizugu esango, gaur goizean ikusi dugu natura fugit. Askotan ederra delako ere freskotasunean gauzak oso gertu izatea. Eta entrevista honen lotura egin zuen pertsonari idatzi behar izan diot esateko, wow! Zederra hau. Bai, eskerrik asko. Ez dakitzuk nola bizi duzun, ariketa, margolanetik gertuago dagoen ariketa batetik, ikusentzunezkoaren alor horretan beste espazio batzutara eraman zaituen zerbaitetik, akaso denetatik pixka bat dauka, nola bizi izan duzuzuk prozesua, bera? Bai, benetan prozeso berez izan da. Dakizunez, proiektu bakoitza beti behar du aurkitzu bere arnasa. Eta kaso hontan, nola lehenengo idea, nola agertu zen horrelako sorpresan bat, eta zuk esan introduzio honetan esplikau egiten duzun moduen, oso, prozeso izan da saltoka. Hasi nintzen Friedrichsen kuadro eta kopiak horren buruz lan egiten, eta horrela, derrepente horrela sortzen dire gauzak prozesuetan, eta galdera bat agertu zen. Nola egongo ote diren paisaie horrek hango denboretan da? Orduan, hasi nintzen bilaketa bat, ikerketa bat, eta Iruñan, Nafarroan, aurkitzu nuen argazki hori, 1870 urtekoa, eta glaziarra zegoen toperaino, goraino, maximo glaziar, ez da. Baina, gu gaztetan egon ginen hango inguruan, zer eskalara izan ginen, eta goratzen nola zegoen, eta argazki hori ikusita gero, da derrepente txinparta bezala, idea sortu zen, ez da. Honekin, animazio bat egin behar dugu, pelikula bat egin behar dugu, ez da. Nire kasotan, denboraren idea, proiektu barruan egotea oso garrantzitsua da. Eta pelikula honetan bidaia idea baita ere. Ze alde batetik bai egia da bidai fisiko bat dagola, bertan indakoa, marrazken egon aurrian, bai udan, bai neguan aldiz batzuk. Bai, bidaia fisikoa, baina baita ere bidaia konzeptuala, ez da? Nola jolastu eta mobidu denborarekin, paisaiarekin. Baina ni, azken finean, uste dut, baita ere, dagoela bidai etiko bat, ere. Ze alde batetik egia da, irudiak daukate edertasun hori, edo paisaje polita, edur, mentia, kalpesetak eta, baina hor barruan horratzetik, hor drama bat. Dabil, ez da? Orduan, tensio hori, edertasun eta drama horren artien, zer pasatzen da, hori izan da, gure kezka, gure bidea, gure esmoa. Aipatu duzu morala nik banuen hemen erresilientzia hitza. Ze, arteak egin diezaioke denborari aurre, tinko eta egonez, baina arteak erakusten duen hau, nolabait natura eta bizitza legearen menpe badago, eta ikusi dugu glaziar hori historian zehar, ikusi dugu zuk drama ipatu duzu, apokalipsia ez, eta ez dakit badagoen hemen ere erresilientzia ariketa bat, distantzia hartu, ziurrenik gizakiak bizi dezaken denboraren oso gainetik begiratu, eta oso txiki egin artista bezala, ez? Pasatzen dena da, generalien, horrean gu pentsatzen dugu natura kanpoan dagoela. Beste burutan juten gara, mendire, pasea, bestia, ez da gurea. Natura hor dago, kezka egin behar da, zaindu egin behar da, landu egin behar da, hor dagoela, baina ez da egia, benetan gu gara natura, gu natura barruan gaude. Eta ikuspuntu hori urbanotik egindakoa, ez da, ni pentsatzen ez da bide ona. Egia da, datuak, zientifiko datuak daukagula, baina gehienetan ez dugu lertzen. Guretzako 10.000 milioi berdin zait.
Osea, ez dugu ondo ulertzen gauzak. Badakigu zer ari da egiten, zer ari gara pasatzen, nor aldugun, bueno, eta nola gauza bultzatu batera edo bestera, baina ez daukagu konexio emozionala. Orduan, natura fugit, bere asmoa, bere idea, gure, da, bueno, emozional amu bat ipini, eta hortaz be, distantzia horrekin, nahi dugu, bueno, implikatu, jendia ikusteok hor barruan sentitzea eta beren asuntoa egitea. Jesus Mari, zure ibilbide luzean bereziki margolari izan zara, dakidanez ikusentzunezkoan bestelako esperientziarik ere egonda, eta hor Antartida eta aipatuko dugu geroago, zehaztuko diazu hau, ze gaur goizean txibatu dizkiate hor datu batzuk, baina batez ere margolari izan zara, eta zara, ez? Eta pentsatzen dut hemen dena birpentsatzeko aukera edo beharra ere izan dela, ez? Espazioaren kontzeptua, ez dakite, misetik, lientzotik edo paperetik ikusentzunezkora, mugimendua bera, ez? Uste dut margolari baten erronka handia beti dela estatikoa den margo batean mugimendua irudikatzea, balni eta hori bada helburu, ezta? Eta hemen mugimendua beste modu batera gertatu da. Nolako izan da prozesu hau eta nola egin duzuelan animazioaren jolas horretan? Bueno, benetan hori erresa izan da. Ni ondino gogoratzen az, txikitan, ez eukagun horrelako liburutxuek eskinan zeuden marrazki batzuk egin da, eta bietzarekin horra raz egiterakoan, movimentu agertu ziren. Magia hori da, bueno, zinearen magia bera. Hori da oso potentea. Zinexin jostaiuraren antzeko efektu bat egiten zen. Bueno, gure magia hori hor pelikulan egotia, ez da? Egia da, planteamiento inoiz berdin izan behar, ze movimentuan planoak aldatu behar dira, ikuspuntu baita ere, denborarekin jolasten da oso komplexoagoa, ez da? Baina baita ere, bueno, erronka berria, ez da? Eta erronka barik ez gara inor. Así que, guretzako pasio hori pintzea erronka berri baten, energia. Eta horrezegatik bideia egia da luze izan da, 4 urteko lana izan da, ia 3000 dibuju, baina benetan posgarri izan da gainera. Bueno, pelikula beti talde bat gara, ez bakarrik nik margosten egiten eta argazki egiten, eta bezike hor musika dago, Joseba Beristen indun kriston lana. Gaur goizean idatzi diot Josebari, zoriontzeko, ze benetan. Film laburra ikusten pentsatzen nuen, ze musika egokia nork egingo zuen eta kreditotari itxirako. Joseba, espaldiko zorionak. Benetan, itzela izan da. Baita ere, Koldo Koreia, soinuak eta zaratak egin duena. Irudi sonoroa. Mundu sonoro hori da oso ondo landuta eta enkartzen da puzzle bezala, perfecto, ez da? Eta talde bagara, orduan, talde batera sartu lan egin ondo eraman, benetan esperientzia oso posgarri eta polita izan da. Jarraituko du segituan entzuleok, Jesus Mari Lazkanorekin, eguerdiko 11 eta 2 minutu, azken ordukoaren bilagoaz estudio zentraletara eta segituan garazuekin. Aritz Santa Maria, egunon. Egunon lankideok eta egunon entzule berriz ere, aipatuko ditugu azken orduko albisteak. Izan ere, Bilduk Gasteizko Legebiltzarrean zein Nafarroako Parlamentuan legez besteko proposamenak aurkeztu ditu gobernuek genoziarekin kolaboratzen duten enpresak kontratatu ez dezaten. Genoziarekin harremanak dutenekin ez ezik herri palestinarraren sufrimenduaz etekina ateratzen duen enpresa ororekin ere kontrataziorik ez sinatzea proposatu du Alderdi Independentistak. Legezko besteko proposamen honek 4 puntu ditu. Lehenik, genozidioa zuritzen edo genozidioarekin harremana duten edozein enpresekin harremanak etetea eskatu du. Epe legalak albidetzen duen ahalik eta lasterren kontratu horiek bertan bera uzteko engainamendu hartuz. Bigarrenik, enpresen kontratazioan giza eskubideen nazioarteko lan arautegiaren eta nazioarteko zuzenbidearen errespetua ezinbestekotzat jotzea eskatu dute. Armamendu militar edo teknologikoak ekoizten duen Israelgo enpresa ororekin etorkizunean harremanik ez egitea proposatu du Alderdi Soberanistak, eta azkenik kultura edo kirol ekitaldietan Israelgo ordezkariak badaude parte ez hartzeko eskaera ere egin du Bilduk. Bestalde, aipatuko dugu Guardia Zibilak Karrantzako 25 urteko gazte bat atxilotu du estatu osoko erregaia banatzeko enpresei 950.000 euroko iruzurra egin dien delitu sare bateko burua izatea egotzita. 10 hilabete luzatu da poliziaren ikerketa eta
2023ko abendutik 2024ko maiatzera bitartean egindako 17 delitu argitzea ahalbidetu du. Lapurtutako 950.000 eurotatik 400.000 inguru berreskuratu dira. Atxilotuak legezko enpresa bateko saltzaile baten papera egiten zuen eta prezio lehiakorretan eskaintzen zuen erregaia, berehala ordainduta. Konfiantza sortzeko faltsutako dokumentazioa bidaltzen zuen eta etengabeko harremana zuen posta, telefono edo WhatsApp bidez erosleekin. Trafikoari dagokionez, aipatuko dugu istripua egon dela N669 errepidean, Bilboko norabidean eta Abanto Zierbenan trafikoa motela da. Muskiz inguruan ere bidelanak direla eta trafiko nahiko motela da. Hauek esan da, bada zuena da hitza berriro Inigo Goiuri, gozatu zinemaldiaz. Eskerrik asko Aritz Santa Maria eta zuk ere gozatu hemendik hurbiltzeko aukera baldin badaukazu. Eguerdiko 12etan entzuleok informazio gehiago hemen naiz irratien, baina guk esan da bezala zinemaldi giroan jarraitu behar dugu. Ikusi dugu justu gure pantalla handi honetan Jesus Mari Lazkano, Laziarra margotzen aipatu digu bidai asko egon direla eta ikusi dugu Friedik bera ere haren erretratu batean. Nik banuen hemen galdera bat, akaso pertentzio samarra da Jesus Mari, baina nolabait iritsi zaigu artearen historian Glaziarraren irudi hori, zu inspiratu zaituen hori, aipatu du lehen ere, bide hori eginda, Karusetik Friedikera eta ondoren margolari ez ezagun hortara eta handik zuregana eta zugandik lan hau. Eta lan honetan irudikatzen duzu 2000 eta 200 eta 2000 eta 300 garren urteko glaziar horren irudia. Burutik pasa zaizun momenturen batean, ez dakit, romantizismo garaitik guganaino iritsi ziren obra horiek 200 urte barru norbaitek topatzea soka horretan zure fin labur honetan? Bueno, denbora oso kuriosoa da, Orduan, ez dakizu, gure kasutan betzen, imaginazioa ipintzen zaizun momentu baten edo bestean. Eta zer erreferentzia kulturalak, historikoak edo egin dezuko lehenago lanak eta oso garrantzitsua dira. Orduan, ulertzea relator, historia hori, bide hori, nundi zatozen, nora nahi duzua jun, eta oso importantea da. Ze gu artistok ez gaude hor mendi baten edo odei baten aparta. Hemen bertan gaude, gaur egun lan egiten dugu. Orduan, konexio horrek denborarekin, nundi gatozen, nora nahi dugu gugun, eta ze gaiak erabili edo ez, oso importantea dira artista batentzako. Ez bakarrik margolarentzako, ezik danontzako. Orduan mundu hori, erreferentziako mundu hori, da, inoiz ez gara zerotik, utxutik azten. Orduan beti gatoz, zeozer jakinda, eta gauza horrek ere, beti bueltatu egin behar dire. Galdetu egin behar gu geu, zer egiten gaude, eta zergatik gaude lanean, eta zein da gure asmoa. Hemendik aurrera, nola bultzatu edo ez, edo zelako bizilia ematia. Kaso honetan, natura fugit, alde batetik dauka igual, edertasun hori, baina baita ere, atzetik dauka mensaje hori, ez da idea hori, no? Galdera hori, zer ari gara egiten, zertan gabiz. Galdera hori erantzuteko tentazioa ez duzu izan, filmak uzten du galdera nahiko airean, ez? Akaso hori da artean. Bai, beti gure idea izan da, nire kasutan pentsat, jendea, biztanleak eta hor kuadro edo pelikula ikusten dabenak, berak amaitxunten dabe artelana. Jende hori barik, hau gure lana ez da ezer balio. Orduan, bakoitza erantzun behar da galdera hori. Odo, beste galderak, etara. Artea beti provokazio bat izan behar da. Beti, hor, indefinizioen munduan ibili behar da. Eta bakoitza norbera, amaitu egin behar du lan hori.
Aizu, proiekzioak gaur bertan hasiko dira, arratsaldeko 4etan, Natura Fugit eta Lourdes Iriondo, ez gera alferrik pasako. Lan honen inguruan ere egingo ditugu gaurko saioaren azken minutuak. Ez dakit, dagoeneko inguruan jendeak ikusi duen, edo oso gutxik ikusi duten, eta gaur den pixka bat, lehen biluzte hori nola baita esateko. Ja, jende gutxi ikusi dago, eta izango da, puska sorpresa. Sorpresa. A ber, nola sartzen da, eta, gustokoa espero izan dela. Bueno, espero du ezagun gustoko izatean, Natura Fugit gaur arratsaldeko 4etan Prinzipe Aretoan, Lourdes Iriondo ez gera alferrik pasako lan horrekin batera, gauean ere beste pase bat izango da, gaueko 11 laurden gutxiagotan, bihar ere ikus dezakezue Trueban arratsaldeko 6 eta laurdenetan, eta hortik aurrera bidea egingo du film laburre ederronek, eta guk bide horri ere helduko diogu, zergatik ez, mendi zinemaren jaialdietan ere lekua izan lezaken lan bat da. Bai, benetan. Arte piktorikoaren inguruko espazioetan ere lekua duen lan bada. Bai, bere bideak hartuko da. Alde batetik pelikulak, beste aldetik baita ere, marrazki guztiek, eta dibujoak, kuadernoak, storyboard, datorren urtean... Hori galdetu nezan, erakusketa bat egongo da. Bai, egongo da. Datorren urtean martxoan, Nafarroko Unibertsitateko Museoan, zabalduko dugu esposizio bat, material guztiarekin. Barruko historiak ezauteko, ikusteko, eta estudioa zabaldu. Hori idazmoa. Asko egongo da bertan deskubritzeko, ze sentsazioa da Natura Fugit ikusita, 22 minutuko film labur animaziozko ikusita, geruz asko daudela horratzean eta asko joan bar dela deskubritzen, birdeskubritzen jarraituko dugu, eta martxoan aitzaki horrekin, bigarren kafe hartuko du, Jesus Mari Lazkano. Noski baietz, nik pozik etorriko naz. Mila esker gaur gurekin izateagatik, eta kakapila, gozatu estrenaz. Bentan, eskerrik asko. Entzuleok, bagoaz aurrera, goizeko 11 eta 10 minutu, eta segituan gure horrengo gonbidatuare aurkeztuko dizuegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. 11 eta 11 minutu, Jesus Mari Lazkano agurtu dugu, eta egongo gara martxoan berriz ere berarekin esan da bezala, lasaiago ere arekin hitz egiteko aukera izango dugu, baina hemen minutuak urre, normalean, Goiuri bigarren kafean gu lasai bizi gara, denboraz eta patxaraz aritzen gara, baina zinemaldiak behartzen gaitu protagonista askori ahotsen man nahi horretan, eta euren sorkuntzak deskubritu nahi horretan, bisi-bisi biltzera. Bai, gainera harro esaten dugu guk, karrizketa lasaiak egiten ditugu, luzo eta zabalaritzen gara, eta zinemaldiak beste ritmo badauka, baina hori ere ona da guretzat, pixkat gure errutinatik ateratzeko, eta mugitzera behartzen gaitu, dizu. Bai, baina koste egiten da ez bezala. Lehen gori gabe imazte gure historiari gabe zuti emakume hautsi gure katea. Franko hil eta gutxira, trantsizio garaian, 70ko hamarkadaren amaiera aldera, mugimendu feminista agerian jartzen eta gehiago gorpuzten hasi zen Euskal Herrian. Bere lehen urratsetan abesti baten notak izan zituen lagun. Zutik emakumeak. Ia 5 hamarkada pasa ondoren, abesti hau ezinbesteko soinu banda bihurtu da emakumearen eskubideen aldeko edozein ekitaldi publikotan. Emazten urizindua gara, zutik emakumea, hautsi gure katea, zutik, zutik, zutik. Zutik emakumeak, hautsi gure kateak, urrezko, zilarrezko, burdinezko edo plastikozko kateak, luzeak edo motzak edo zein jatorrikoak. Zure katea izan daiteke jipoitzen zaituen senarra, zure katea izan daiteke jazarten zaien lan ingurua, zure katea izan daiteke zure disidentzia eta nola ez, zure kateak izan daitezke zure izatearen aurkako aurreiritzi arrazistak. Lara Izagirrek zuzendutako El Regalo pelikulan, Aurora, Desi eta Samara emakume hijito hirukotea Bilboko erdigunera jaitsi da, Sarai Ilobari urtebetetze oparia erostera. Baina batzuetan, kamiseta bat erostea ez da kreditu txartela zirrikitutik pasatzea bezain erresa. Zutik
hautsi gure kate. Gurean dugu Lara, film labur honen inguruan hitz egiteko, baina lehenengo galdera ez da El Regaloren ingurukoa izango. Lehenengo galdera da, Lara, ea gogoan duzun zure bizitzan zineman ikusi zenuen lehenengo pelikula zein izan zen. Lehenengoa ez, baina niri gustatzen zitzaizkidan asko Liberaza Willy, saga guztia. Eta hori bai daukat horrela oso, bai, nire lehenengo esperientziak esaten nuena, bueno, eske hau da munduko gozarik onena, eta urtean zan beste bat, eta berriro herriko zinemara, eta Liberaza Willy ikusten laguntxoekin, eta hori daukat horrelako... Niri gustatu zait, galdera egin diozunean, pentsa, zer antzungo duen, Zelara eta biok urte berekoak gara. Begiratut. Pentsatzunen adin kideak izan gintezkela, baina bai ezatut urte berekoak garela. A ber, zer izan genuen gu gure hortzaro giroaretan, eta oso Liberada Willy izan zen oso fuertea, ez da? oso fuertea. Bai. Nik beti kontatzen dut, lehenengo negar markoak gogoan ditudan arakoa konstiente, kolmillo blankorekin izan zirela. Uste, Liberada Willy pixkat berandago iritsi zela. Liberada Willyrekin ere negar pixka bat egin genuen, eta bai, izan zen. Bueno, belanaldi bat entzat goiuri, holako impacto gogorra. Nik beste bi pelikula aipatuko ditut, eta orain ulertuko zuen zergatik. 1980ko Pretty Woman pelikulan, Julia Robertsek gorpuztan duen Vivian, denda batera joaten da, bere arropa sexy eta merkearekin, dendan ez diote bertako produkturik saldu nahi, pobre itxura duelako. Julia Robertsek Oscar sarirako izendapena lortu zen film horrengatik. 1987ko Selena pelikulan, Jennifer Lopezek gorpuztan duen Selena Quintanilla denda batera joaten da, eta ez diote ezer saldu nahi, zurien mundu batean latina delako. Jennifer Lopezek Urrezko Globoetarako izendapena lortu zen film horrengatik. Prest daude sariak jasotzeko Aurora, Desi eta Samara? Bai, suposatzen dut baietz. Azkenean, kasu honetan desberdina da beraiek ez direlako aktoreak, eta ez dakit bide hori hartuko duten, beraiekin egin du lan, eta egin duten lan oso gertuko esperientzietatik, eta lagundu diegu hori pelikula batera eramaten, pantailara eramaten, eta bai, bueno, beti daude prest ondo pasatzeko, sariak, hemen egon ziren euskal pelikulen aurkezpenean duela aste batzuk, eta ja, bueno, oso ondo pasatu zuten, Oskarretarako prest, ez dakiz. Orduan, bueno, bai, nik opa diet beraiei nahi duten guztia betetzea. Bai. Lara, galdetu behar nizun, eta joan egin zide galdera bat batean. Hori gure lagun batek, gure lagun zinemagile batek esaten du, ez dagoela aktore txarrik. Zuzendaritza falta dagoela, interpretazio bat eskas ikusten dugunean, eta zuzendariak pisu handia duela hor. Lanketa handia egon da, edo errestopatu duzu beraiengan bis aktoral hori, ze oso lan hona egin dute. Are gehiago jakin da ez direla aktoreak. Zuzendaritza lan handia egon da, edo errestopatu dute eurekin nolabait empatizatzen zuen paper hori. Bueno, egin ditugu lan desberdinak. Egon da lan handia, eman dugu denpora asko, beraiekin, eta gidoia irekia zen. Gertatzen ziren gauzak, ekintzak gidoian mantendu dira hasieratik, baina behin ezagutu genituela, ikusi genuen nola gertaera berari, improvisaketen bidez, erantzuten zuten modu desberdinan. Orduan, berri datzi nuen gidoia, beraiek ezagutu eta gero, ez? Orduan, Aurorak bere benetako bizitzan horrelako egoera baten aurrean hartzen duen modua aurre egiteko da pelikulan hartzen duena. Samarak hartzen duena pelikulan da, Samarak egingo lukena eta desirena, ez? Orduan, bai egon da lan handi bat, ezagutu behar izan gara, eta moldatu dugu gidoia bai izateko errezagoa beraientzat, eta egoteko gustora, ez izateko hain aldaketa handia edo salto handia beste, ez, beraiekin zerikusirik ez duen pertsona bat bantzesteko. De la gente, buscando la vereda de la sombra. Galdetu nahi genizun gaiarekiko
hurbiltze hau nola gertatu den aurten Donostiako giza eskubideen zinema jaialdian Empoderio orkestu zenuen, gizarte edo talde honen, ijitoen taldearekiko lehenengo hurbiltasun bat ere bazegoen hor, orain fikziotik beste bide bat, nolako izan zen lehenengo harreman hori, nondik sortu da, nolabait azken bilanetan tematika, esango dugu, bide beretik eramatearen joera hau edo. Ezagutu nuen Tamara Klaveria. Tamara Klaveria da Amuge elkarteko presidentea, eta oso ondo konpondu ginen. Eta nik txikian nintzenetik ez neukan harremanik, ijitoekin, klasean izan nuen ijito bat nahiko hurbilekoa, eta gero bizitzak eramaten zaitu leku batzuetatik, eta jakin mina sortu zidan Tamarak, eta berari nik sortu nion jakin mina, eta beti hori agian zerbait egin dezakegu, noizbait. Eta hori kasu honetan egi bihurtu da, denda batean emakume ijito batzuk izan zuten erregistro bat pizkat horrela zalantzan jartzeko modukoa, beraiek egin zuten manifestazio bat Bilbon, eta orduan gerturitu nintzen Tamararen gana eta esan nion agian honekin zerbait egin dezakegu. Eta aldi berean, proposatu nion tailer bat egiteko, pentsatzen nuen tailerrera aurkeztuko zirenak antzesten ikastera izango zirela, agian protagonistak izan zitezkenak film laburrean, eta izan dira bi perfil guztiz desberdinak, eta orduan bihurtu dira bi proiektu oso desberdin, bata dokumentala, komedia, luzea, eta beste hau fikzioa, eta beste leku batetik heldu diot, eta horrela izan zen, uste dut askotan, eta nik ere izan dut, beldur hori hurbiltzeko, kasu honetan ijitoen komunitatera nor naiz ni beraien inguruan hitz egiteko, eta hori Tamararekin lehenengo hitz egin nuenean berak esan zidan, Lara, contigo sí queremos hacer, eta esan nuen, eta zergatik ez naiz hurbilduko, eta saiatu naiz bi proiektuetan egiten dana beraien eskutik, beraiek izan dira dokumentalaren kasuan, Empoderioren kasuan, azkenengo final cut izan dutenak, beraik izan zidaten, hau agian hau agian bai, eta El Regaloren kasuan ere beraiek izan dira lehenengo ikusleak, etorri ziren grabaketara ere bai, Samara Desi eta Auroraren familiak, ikusten zuten gertatzen ari zena, esaten ziguten ez Lara, eta laguntza zidaten zuzentzen pelikula, eta izan da oso elkarrekin egin dugun prozesua, bai. Lantaldean ere, pixkate zure ohiko giroan aritu zara, ikusi dugu bintzat hor dagoela Paula Olaz, hor dagoela Maitane Carballo, esango nuke gaizka buko un otoño sin Berlinen bazegoela. Eta noran ere bai. Beraz, pixka bat, ohiko giroan aritu zarete, eta uste dute, funtzionatzen den tokian eta gustora zaben tokian hor egon behar dela, hortik ere egon dela hemen, ez? Bai. Nik sentitzen dut azken urteetan gauza asko bizi izan duguz, bai ekoizpenaren bidetik, bai zuzendari bezala nik, Gido Hilari bezala, eta azkenean niretzat momentu honetan garrantzitsuena da egunerokoan, eguneroko hori oso aldakorra da, egun eta grabaketa baten bazaude reprodukzioan, postprodukzioan edo diru laguntza bat eskatzen, eta da eguneroko hori egunean zehar egotea inguratuta maite duzun jendeaz, eta jende honaz, eta ulertzen zaituen jendeaz, eta film laburrerako horrela. Eta gainera, prozesua izan da luzea, kontatu nienetik egin genunera, bagian pasatu zen urte bat eta erdi, eta izan ditut oso alde, badago jente bat nahi duena nirekin lan egin, ez mundu guztiak, baina badago jentea, deitzen badiot, jarriko nautena lehena zerrendan, eta aipatu dituzun horiek asko maite naute, eta nik ere maite ditut pilo bat, eta egiten dugu lan oso ondo, oso erraza da beraiekin lan egitea, eta niretzat oso garrantzitsua da, zinemaren lana oso zaila denez, ez komplikatzea gehiago, ez? Aizu, aipatu duzu ekoizpenaren mundua, azken urteetan ekoizpen lanetan ere asko ikusi zaitugu,
akaso zuzentzen baino gehiago urte batzutan. Badori barnetalka bat, bada batzutan nahi dute denbora hartu zuzentzeko, bi gauzak batera eraman ditzaket, egon da hor pixka bate, bueno, batak besteari kentzen dionaren sentsazio hori edo errez moldatu zara urteotan pixkat biak eramaten. Moldatzen zara, bai. Gertatu zitzaidana, 20.000 especies de abejasen murgildu nintzen, ekoizpena egiten serioski lehenengo aldiz, eta klaro, bihurtu zen pelikula bat, hasieran oso, txikia ez, baina, izan zen pelikula erraldoi bat, ez? Lehenengo esperientzia izateko. Baina ere bai gustatzen zait, ekoizpena gustatzen zait, eta gainera gustatzen zait, behin sartzen manaz proiektu batean amaitzea, eta orduan ez nuen izan sentsazio hori, ez nago hau egiten duan bitartean zuzentzen, nengoen ja, beti idazten, gauzatxoak egiten, orduan ez dut galdu inoiz bestea, ez? Bai izan dagian ikusezinagoa, maitza daukasun arte ematen du ezabiltzala ez ere egiten, ez? Baina behin amaituta, bai hor, neukan gogo bat egiteko zerbait errezagoa, eta izan dira bi proiektu hauek, azkenan ez direla hain errezak izan, ez? Pentsatzen du, inoiz ez dira errezak izan. Hori da, ez? Baina esaten nuen, joango naiz, grabatuko dute antzerki tailerrau, nik, Maitanerekin, bi pertsona, hartuko dut kamera, edo film laburraren kasuan, benga, ta, baina gero izan da lana, baina bai izan dira bi proiektu gidoiaren aldetik eta zinema egiteko prozesuaren aldetik oso baliogarriak, eta benetan ni erosoago nago zuzentzen eta idazten, ez? Ekoizten dut, baina ikusi dut zer da ekoiztea barrutik eta erabaki gehienetan egotea eta hori dana, eta da gauza bat niretzako estena, bizi izan dut, eta superondo joan da, baina ez da gauza bat behar dudana, bai. Nahiago dut ekoizpen bat pizkat urrunago egon proiektuaren alderdi kreatibotik, eta nire gustatzen zaidana benetan da esatea, hau egingo dugu, eta hau izango da superona. Eta gero bidean dauden 5 urteak benetan egingo nuke salto, ez? Baina gustatzen zai gehiago deskubritzea eta esatea begira. Nik ikusi nuen inok baino lehenago, ez? Baina gero hortik amaitzera pelikulak, Alare, ekoizpenetik arimasko eman dakioke pelikula bati. Iruditzen zait, 20.000 espezies abejasekin gertatu zela, nik nire ikaslei euskal produkzioa hitz egiten didanean, eta azken bi hamarkadetako pelikulatako izpenetaz, fíjate, gariza energia, ez? Lara Izagirre energia, eta hemendik ateratzen da 20.000 espezies de abejas, eta hemen ez diurre sola, eta hemen ikusi behar duzu, eta ematen zaio lan bati energiako izpenetik ere, ez? Bai, saiatzen zara, bai. Eta azkenean ez direkin geneukan ibilbidea ere bai bere bi film laburreko iztu genituen, eta beti dauka zerbait, ez? Azkenean oso zaila da, eta ekoizpenean zabiltzanean are zailagoa, ez? Ez dago hain zehaztua, ez dakizu ze erabakik edo esandako zerk ekarri zuen gauza bat pelikulara, ez? Baina bai, nik uste dut badela pelikula bat badaukala gure energia, eta begira posten hau entzutea, Gariza Films energia hori, ez? Ze jenteak ezagutzen gaitu, lantaldea ezagutzen duenak, esaten du, existitzen dela, ez? Baina hori ja pelikuletara heltzea, iruditzen zait, oso polita. Yuri, nik galdera bat lapurtu behar nizun, baina kasazuk egin nahi duzu. Piskat, el regalura itzuli nahi dut. Bai, parkatu. Ni joan naiz, ez da arazu izan elara, ni izan naiz. Baina el regalura itzulita, ez dugu asko. Baina ez dakitze galdera egin nahi duzun, orduan ez dakit lapurtu ingo diazun ala ez? Baina utziko dira, baimena daukat lapurtzeko. Hola, konfiantza itxuan. Venga, a ver. Jakin gabe ze lapurtuko dizu. A ver, bota. Bada momentu bat pelikulan gaua egiten dela. Bai. Badago timelapse moduko bat, edo denbora igarotzearen sentsazio bat, edo danako askoz gehiago ez dut kontatuko, baina gaur goizean saltzen ari ginen elkarbanatzen ideiak, Imanol, Goiuri eta Irurok, eta pixkat hor zer gertatzen den, eta baote dagoen hiru protagonista horien, pixkat bakardadetik edo gutxiago izatetik oso babestuta egoterako igarotze bat. Ez dakit hori zegoen zure buruan, edo aldarrikatu nahi izan duzun hori, ez? Amaierako sekuentzia horrek duen indar hori edo. Claro. Piskat, spoilatzen ari gara? Claro, spoiler. Ez, baina ez hainbeste.
begira, momentu horretan, ez dut esango, baina beraiek egiten dute gauza bat, dela, ez? Eta Asko gustatu zaigula gainera. hori, hori ez zegoen gidoian idatzita, adibidez. Orduen, zegoen hori gauera joateko trantzizio hori, argiaren, baina hori gertatu zen grabaketan. Eta batean izan zen, esaten, ezin dozein ez di, ideia hau grabaketan, eta ordan hasi nintzen, mundu guztiari galdetzen, batzuk ez Lara, besteak bai mesedes izango da pelikulako gozarik onena, eta hori bai, bazegoen, ez? Nik uste ez dugu asko zehaztuko zer gertatzen den, baina behar zen zerbait esateko, eta orain aldatuko dugu ikuspuntua, pizkat, ez? Zaude begiratzen leku batetik pelikula, ez? Zaude kanpoan, eta batean baia pelikula azten zaizu zuri galdetzen, ez? Eta zu zer, ez? Eta erakusten beste errealitate bat, ez? Orduan, bai, hor bazegoen, eta oso polita izan zen hori, ez? Ikustea batzuk beldurtuta, ez? Baina, zelan egingo dozu hori, ez? Horrelako erabaki bat ezin da hartu hemen, eta nik esaten baina uste dela erabaki oso ona, eta horrela bakarrik grabatu genuen. Egin genituen irutoma, pelikulan grabatu genuen 16 milimetrotan, orduan, erabaki behar dozu ondo, ez da, egingo ditugu lau ezakizer, eta baina momentu hori bai izan zen berezia, eta niretzat izan zen, eta horregatik gustatzen zait lan egitea lagun artean eta konfidantza asko dudan jentearekin, horrelako ideiak aukiteko askatasuna izateko, eta ere bai, elkarbanatzeko, eta batzutan ez dira onak, dira justiz kontrakoak, ez? Eta orduan, baina bai uste dut egon behar zagoela oso lasai, oso seguru, eta batean esan, hau okurritu da, eta zer iruditzen zaizu, ez? Eta beti izan behar dituzu aliatu batzuk, eta egon ziren, eta osartu ginen hori egiten. Badago oskortasun bat ez zuzendariaren lan horretan zalantzak eta beldurrak datozenean, eta hor norberak bere burua epaitua sentitzen badu lantaldean uste dut ez dela bat erosoa lan egiteaz, eta aldiz zure lantaldearen konfiantza hori erabakiak hartzeko onak txarrak edo gauza ederra dela. Bai, niri gustatzen zait asko konpartitzea dena, eta askotan, baina hori nabaritu nuen Otoño sin Berlin egin nuenean. Bueno, 10 urte aurten, 10 urte, nintzen pentsatzen urte batzuk dira, Bai, 10 Victoria urte. Eugenian ikusi genuela. Bai, ez dakit segunetan izan zen, baina 10 urte betetzen dira aurten. Eta batzutan konturatzen nintzen, agian ekoizpen laguntzaile batek esaten zuela zerbait, grabatzen gendenari buruz, eta esaten, hori garrantzitsua da, ez? Eta gomar zara beti entzuten ere bai, ze hor dagoen lantalde guztia, bada lantalde bat nahi duena pelikula hon batekin, eta, saiatzen zara, ez? Proiektuan dagoen jentea, horrela heltzea proiektura. Ni gustatzen zait asko konpartitzea, eta askotan, eta el regaloren kasuan, ideia asko etorri dira lantaldetik, ideia garrantzitsuak. Nik... Ez bakarrik, Un Otoño sin Berlin filminen ikusteko dagoela, eta Nora ere bai. Bai. Biak. Ez dakit Nora dagoen, Bai. Bai? Bai? Bale. Duela gutxi lagun batek eskatu zidan Euskal Zinearen gomendio bai, zerrenda bat, eta badago. zorionez Bale. Euskal Zine desente daukagu filminen, Bale. pelikularen batzuk beste leku batzutara bidali behar izan ditu, esango nuke ia ziur biak filminen daude, no? Entxe bai ezatuko dugu. Nik bi galdera dauzkat, baina lehen aipatu dugu erritmoa irratiarena nolakoa den zinemaldian, eta orduan egingo dut. Galdera bat irratian eta galdera bat mikrotik kanpo. Eta horrela ez dugu spoilerrik egingo. Elkarrizketa bukatzeko komentatu nahi nun etxe betea proiektuak, 223 izen emate jaso dituela, edo eskaera jaso dituela, 30 herrialde inguru, badauka mugarik proiektu honek? Ez, benetan ez dauka mugarik behar handia dagoelako emakumeen proiektuak, babesteko, hasierako fasean, idazten daudenean, eta etxe betea izan zen sortu genuen proiektua, erresidentzia artistikoekin, eta pasaden urtean oso posik egon ginen, eta jaso genituen 120 proiektu. Eta lan handia izan zen guztiak baloratzea, eta hori, eta urten izan da ja, ez dakigu zer gertatu da, eta aurkeztu dira, laukoiztu eginda, eta ibili dira hor, epaimaikideak erabakiak hartzen, eta, oso zoriontsu harreraren gatik, eta
Eta hori, hemendik deialdia egiten dute dirua eta finantzazioa behar dugulako, oraindik ez daukagulako, eta benetan urtero geratzen dira proiektu zoragarriak eta emakume zinemagile zoragarriak ezin ditugunak babestu, eta da proiektu bat oso interesgarria, eta norbait badauka horrela finantzazio pizkal libre, ez? 4 zentimorekin gauza asko egiten ditugu zineman, baiet. Askorentzat 4 zentimo direnekin, zine asko egiten zain. Bueno, Lare, eskerrik asko gurera etortzeagatik, esan behar dizugu azaroaren 13an egin behar duzula ospakizun festa Un otoño sin Berlinen 10. urteurrenagatik. Egia da. Azaroaren 13 da data, beraz, antolatu zerbait, behintzat, ez dakit, hartoko patxo bat hartu edo horrelako zerbait, ospatzeko 10 urte direla, eta eskerrik asko gurera etortzeagatik, eta ondo pasa zinemaldian. Bai, aurten hemen egongo naz aste guzti, ordean ikusiko gara. Berriz pasatzen bazarat ikusten bagaitu lasai sartu eta gustora jarraituko diziran, ze bai motz egiten zaizkigu tarte hauek, bide batez zuzenketa egin behar dugu entzuleok, Un otoño sin Berlin bai, baina nora ez dago filminen, baina biak primeranen daude ikusgai. Hori bai. Beraz, hortxe dago bide gertuagokoa eta zuzenagoa. Larizak ere, mila esker. Eskerrik asko. Entzuleok, 11:35 minutu bagoaz aurrera, gure gaurko azken gonbidatuen bila. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zatela esan, saiatu, ez zinenik. Ez dezatela esan, apurtu, ez zinenik. Zer dakite astu noiek, zure barne matxinadez, mamueitirak gailurrik ez. Ez dezatela esan, merezi, ez duzunik. Buztana zapaltzen, doktore, zaren hori. Porrota planifikatzen, akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua barkatzen. Urak dakarren guztia du gero, eramaten. Urak dakarren guztia du. Entzuleok hementxe ditugu 11:27 minutu, jan Amaritoren ere bueltan dugu gurekin, eta aurrera egingo dugu hurrengo minutuetan, gure gaurko azken gonbidatuarekin. Keep calm and bigarren kafea. Eta esan da bezala, oraintxe 22 minutu eguerdiko 12etarako eta aurrera goaz segituan zuekin gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Zer dezu, isiltasunean,
Lourdes Iriondoren heriotzaren 20. urteurrena beteko den honetan, bere biografia baino askoz gehiago den filma zuzendu du Inge Mendiorozek. 2:04 pelikulan Lourdesen ahots goxoaz gozatuko dugu, baina ez hori bakarrik. Bere beste alderdi asko ere ezagutuko baitituko. Euskararekiko zuen harremana, euskalduntasunari buruzko iritzia, emakume ahaztuen egoera, emakume erreferenteen beharra, eta batez ere bere izaera sortzailea. Ez baitzen naiz askoren buruan hala izan, musikara bakarri mugatu. Hoiek izan daitezke agian lan hau egitearen arrazoietako batzuk. Horrelako artista emakumeak ahanzturan ez erortzea, eta Lourdes Iriondok euskal kulturari egindako ekarpen guztia ezagutaraztea. Jarraian sakonduko ditugu hau eta beste hainbat kontu be zuzendariarekin. Izan ere, Lourdes Iriondo ez gara alferrik pasako lana izango da, aurten Zinemaliko Zinemira saia estreinatuko duena, Natura Fugit lanarekin batera. Gaur, arratsaldeko 4etan, Donostiako Printzipe Antzokietan. Eta, Inge, hemen dugu gurekin. Egunon, Inge, zer moduz? Egunon. Ondo? Ondo. Zer moduz dago bat, estreinaldi aurreko ordu horietan? Egia esaten baizut, igual lehengo astean urduriago nengoen gaur baino. Begira? Ez dakit, arraroa da, baina, badauka gogoa ja estrenatzeko. Eta jendeak nola hartuko duen ikusteko, ezta? Hoi da. Ze urte asko, lana honen atzetik, 3-4 urte, duela 3-4 urte hasi omen zinen, lana, lehen hazi hori edo jartzen. Gustatuko litzaidake jakitea, zergatik hasi zinen, zein izan zen agian abia puntutxoa, agian beti izan duzu Lourdes Iriondori buruzko lan bat egiteko gogoa, edo konta iguzu pixka bat. Horri izan zen, nik katedralako lan bat egin nuen, kontratatu bezala, eta esan ziaten, zeukatela gogoa Lourdesen inguruan zeozeitia. Baina ez egitela zer egin edo olakorik. Eta orduan hasi nintzen pixka bat ikertzen Lourdesen figura, ez da? Zen ni adibidez nire etxean ez zegoen Lourdesen diskarik. Hasiera batian, ze gero konturatu naiz, baietz, zegoela diska, baino aurre diska bat guk abesten genuena. Baina hori gerora kontuatu naiz. Eta, hasi nintzen pixka bat rebisatzen, zertzegoen, ze artikulo irakurtzen da horrela, eta topatu nuen, artikulo horiek bat ziren ikuspegi oso, hori, agian frankismo garaitikan, gutxi aurreratu ziana. Azkenian klitxe berdinak azpimarratzen ziren oso gutxira arte. Eta gero topatu nuen berak idatzitako iritzi artikulo bat zeruko argian, kulturgintza edo kulturgile profesionala izatearen alde egiten zuena. Eta horrek erakutsi zian zela pertsona bat, zokala bere iritzi oso finkoa eta defenditzen zuena, ezta? Eta, eta hor hasi nintzen beste ikuspegi batetikan. Zezuk esaten duzu ez, aipatu duzu orain, eta elkarrezketaren batean ere aipatu duzu etiketa asko jarri izan zaizkio agian Lourdesi, askok agian ezagutu dugu bere alderdi, musika alderdia, baina askoz gehiago egin zuen, ez? Sortzaile, guztizko sortzaile bat zen, aipatu duzu aurrentzako diskoak, antzerkia idazten zuen, liburu gintza, ez? Maria Sulandak ere adibidez asko aipatzen du dokumentalean. Lourdes oso handia zen, ez? Bai. Bere lehenengo liburua, Maria Sulandak esaten du, berak erreferente gisa dakala. Bai. Lourdesek idatzi zuen lehenengo liburua euskeraz. Eta berarentzako erreferente bat zuen. Antzerkiarena bai, behin holtzak utzitakoan hartu zuela, ezta? Baina idatzi zuen beti, marrazten zuen, gero utzi zuenian da ikastola munduan hasi zen irakasle bezala ere bai eskulanak edo ematen eta antzerkia, denetarik intzun. Nik egia da esan dizut, nik onartzen dut, nik bere alderdi ez, musika arlo hori ezagutzen nuela, eta akaso askotan ez bakarri bera musikari gisa, baina Xabierren emazte ez, nik uste dut etiketa hori ere askok
bueno, zoritxarrez hori gertatzen delako, eta hori ere hitz egiten duzu horri buruz, ez? Erreferentei buruz, ahaztutako emakume hauei buruz, ezta? Nahi zenuen hori ere atera. Bai, baino adibidez, leteren itzalpean egon zela, hori elkarrizketatuek bota zuten, eta gainera bat baina gehiagok gu galdetu gabe. Osea, batzuk bazetoztin horrekin, ez? Esan ez, zeitzala egin zion letek, ez? Baita letek berak ere. Momentu batean dokumentalean ikusten da berak esaten duela hasieran, bera zen famatua, eta niri lagundu zidan, eta orain, eta hor geratzen da ez, hitzak... Zartu berez doana zertan behartu. Errota zar maitea, uraren ertzean. Uraren ertzean da, basaki beltzean. Negar egiten dezu, alea txetzean. Ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Negar egiten dezu. Barka dizagutela entzuleok, badirudi orain konpondu dugula hemen izan duguna arazotxoa eta jarra dezakegula entrevistarekin leteren testigantza horrekin ari ginen. Aipatzen ari ginen ez, itzala dela oso elementu garrantzitsua historian, eta dokumentala jasotzen dituela, gaur egun egindako elkarrizketak, baina baita artxibozerak ere, eta artxiboetako batean letek berak izatzen duela. Hasieran, Lourdesen famatuagoa, eta gero lagundu zidan, eta hor geratzen dira, beraz, hau zen hitz sekretu bat izan. Hau da, Xabierren dia zela, uneren batean Lourdes estali zuela. Ezta? Bai, eta elkarrizketa horretan lehenago esaten du, nik ezagutze ez nuela Lourdes deitu zian telefonoz, ez dokamairuko bileretara joateko. Ez ziren elkarre zautzen. Eta Lourdes telefonoa hartu eta batzuk deitu zituen. Beraz egon hasieratik taldian eta batzeukan bere pixua gainera. Bai. Zer den, historia nola kontatzen den, nork kontatzen duen, ez? Askotan. Aipatzen zuen ez, Goiurik artxiboko irudiak, ilustrazioak ere badaude, abestiak, bideoak, ez dokamairuren bideo gutxi ze, garai hartan beraiek ez zuten hori da, etzen grabatzen. Nola izan da hori guztia, ez, muntaia edo hori guztia jostea edo? Zaila izan da, buelta pila eman ditu. Gainera, dokumentala beti bizirik dago, ez da? Azken momentura arte, azken montajea ez da egiten. Orduan, gauzak sartu ala aldatzen jundira gauzak. Eta, bueno, pues, ez dakit. Ikusin beharko da, nola geratu den, jakiteko. Aipatu dugu Maria Sunlanda, aipatu dugu ez, elkarrizketa bere izena aipatu dugu, baina 8 emakume ateratzen dira elkarrizketetan. Ez dira uste dut elkarrizketatu dituzuen pertsona bakarrak, orain igual zuk azalduko duzu. Lantaldeare okerrez banago batez ere emakume kosatu duzue, izan daiteke, edo denetarik izan da. Bai, gehien bat, baina bueno. Kasualidadea gian. Elkarrizketatuen kasua bai izan zela hasieratik kasualidade bat. Osea, lehenengo lauak ekarri nituna, San Mariasun, Amagoia Mujikatolare txipi zeharek egin ziren bai Xabier eta bai Lourdesi azkeneko elkarrizketa, beraien etxean. Eta, bueno, baita ere egin zuelako erreportaje bat kantagintza berriaren kontura, orduan berak ere historialdetikan bazeukan zer kontatua. Eta agurtzan egin txaurraga, zebeak egin zaion omenaldi bakarra, ez? Eta ez dakiz,
Bueno, eta Jule Goikoetxea, nahi genulako erreferentzialtasunez hitz egitea, orduan lehenengo lauak emakumeak ziren. Eta, bueno, eta gero ja autu moduan hartu genuen. Jule Goikoetxearen paperak nik uste ematen diola dokumentalari, ze hemen ari gara Lurdesen historia kontatzen, baina uste dut Julek testu inguruan kokatzen laguntzen duela esateko hau zenbatik gertatu zaien. Claro. Ez dela, ze bitxia Lourdes Iriondoren kasua ezagunakoak direla bere garaikideak diren gizonak eta ez bera, edo bere faceta, ez, hau dela sistemiko eta sistematikoa dela, eta gehiagotan gertatzen dela, eta naiz eta Lourdesi buruzko dokumentala izan, horrek ere, ikusleari beste leku batean ere jartzen dio, ez? Pixkata hausnarketarako oso hau ja iritzia da, baina nire iritziz oso ondo txertatuta dagoela eta ematen diola beste puntu bat dokumentalari. Bai. Eta guk ekarri ditugu beste emakumeak baita ere, ze azkenian beraien artean errepikatu iten dira. Osea, zuke bakarri Lurdesen gatikan egiten badezu, ez dezu sistematikazio hori ikusten, ez? Baina etortzen danean patxikak eta esaten duenean nik ez nuen ere buruan sinisten, pues eske, bata bestean atzetikan errepikatu egiten dira. Nik uste dut hori dela bereziki dokumental honen gauza interesgarrienetako bat, ez dela bakarrik Lurdesen biografiatxoa edo askoz gehiagori buruz hitz egiten duzula, eta batez ere uzten duzuela hausnarketarako eta hortik atera eta pentsatzeko ez tarte hori, begira, nik ez nuen hau ezagutzen, edo egia da, edo pixkat horretarako ere balio dezala, ez, dokumentalak. Bai. Eta, bueno, esan dezut duzula, eta, bueno, Idoia Garces eta biok egin dago. Bai. Argi eta garbi izan da ekipo lana. Bai, hemen ez dagoelako, Ja, baina... Arratxalean estrainaldian egongo da. Bai, noski. Bai, hori da. Eta bera ibili da Gidoian laguntzen, eta gero, esan daiteke, narrazioak ere berak egiten ditu batzuk, ez da? Batzuk bai. Bai. Hori argi zenuten adibidez hasieratik, edo... Bera izango zela? Egia esateko lehenengo grabaketan, bueno, ez dakit esan, bi ahots daude hor, ez? Eta hasiera batian bera beste ahotsa zen. Baina, ez dakit, entzunaz esan honez, ez, zu izan behar dezu. Ze, azkenian eske gu ja buruz dakigu, daukagu oso sartua, eta azken momentuan aldaketa egin genuen. Gero, Lurdesen, epatu dugu ez, kantu gintzan eta ze garrantzia izan zuen, karo, abestiek ere garrantzia dute dokumentalean, nola eginda lanketa hori Mursego ere aritu da hor zuekin lanian, ez da, nola bideratu duzue hori guztia? Noski, nola elkarrizketak ez zeuden Lurdesenak, baliatu dugu idatzizko artikulo bat, garai aldizkarian egindakoa egiten duela errepaso bat bere ibilbide guztiari. Eta horiek dira bere hitzak. Guk ez dago gure etikanen zer jarri, hori argi genuen. Eta beste alde batetikan, abestiak ere, letren abestiak, bere esanak bezala erabiltzen ditugu. Hori, lehen esan dezun jostura horretan, horrek ere izan du zailtasuna. Bai, ez da. Abesti bakoitzan nun dagon oso pentsatua eta oso ondo txertatua nik uste dut, ez? Eta hitzak, abesti horien hitzekin igeratu naiz, bai? Oso adi, eta gero goixotasun horrekin, ez gustora pasatzen den dokumentala ere horrela entzuten eta ikusten. Nik uste dut oso lan biribila duzula. Joskintzaz aritu zara, eta nik beti eukitzen dut izenburuekin zerbait. Izenburua hasieratik argi, edo... Bastante hasieratik, bai. Begira. Bastante hasieratik. Bai, entzun da abesti hori eta ez gera alferrik pasako, eske hoi da. Hoi da dokumentaleko xedea, orduan. Bai. Ezakit entzun dezakegun. Justu. Ez pentsatu dut hor musikatxo bat. Estako gaua, zenbat tristura, dantza batzuek aruntza honuntz aizearen kapri. Aktoreren bat ere tartian hor sartu da. Intzalkain ikusi nuen nik. Baina ez da ikusten. Ez da ikusten. Nola hori adibidez sortzia? Bueno, igual spoiler asko ingo dugu hori kontatzen badego inge. Bai.
igual utziko dugu jendearen irudimenean. Bai, hori. Bai, ez? Hobeto. Bai, bale. Agurtzan intxaurragak uste dutez, aipatu dugu agurtzan intxaurragak hitz egiten duela, berak antzerki gintzan lan egiten du batez ere, eta berak aldarrikapen handia egin izan du beti emakumeen egoerari buruz, berak askotan bere konpainiako 25 urte bete zituen iaz, eta aipatzen zuen asko, ez, emakume batek lan hori nola gauzatu. Aldarrikapen hori egin behar da oraindik, erreferente horiek behar ditugu oraindik, zertan lagundu dezakegu guk zinematik edo horrelako lanak eginez? Hombre, nik uste, referentea behar ditugu eta isilduta daude pila bat oraindik. Baina, bueno, egia da, pozgarria dela egunetik egunera horrelako lanak ateratzen direla. Ez bakarrik zineman o literaturan, edo hemen, erakusketetan, edo ateatzen nahi diala. Nik uste badagola premia bat, eta emakume sortzaile asko daudela, eta horri tiraka ari diela batzuk, edo ari gerela batzuk. Gipuzkoako Foru Aldundiak esan du aurten Lourdes Iriondori emango diola, ezta, urrezko dominaren hori. Bai. Justu, bere urteurrena ez, heriotzaren 20. urteurrena ospatzen den honetan, kasualitatea da, ondo dago, egin behar dira. Noski, eman behar zitzaiola... Aspaldi. Aspaldi, 20 urte pasa dira. Bai. Ez da gutxi. Berez abenduan da 20. urteurrena, guk bagenekin zehoz egin potola egin nahi zutela, baina egia esan, aste honetan harrapatu gaitu pixka sorpresaz. Baina oso pozik, noski. Eta datorren urtera begira, zuek amaieran aipatzen duzue beste proiekturen bat ere Lourdes Iriondori buruz egingo dela kredituetan, zerbait esaten da, beraz, hor dago Lourdes, baina agian berandu datoz gauza hauek, edo naiz eta berandu izan, etor daitezela, eta gehiago egon daitezela, ezta? Etor daitezela, eta guk hori, esaten dugu, ari dira prestatzen urrengo urteko pastorala. Hori da. Lourdesen inguruan. Gero esateko beste bada Patxika Erramuzpe elkarrizketatzen duguna, eta da bere Lourdesen belaunaldiko abeslaria ere bai. Iparraldean, lau lagun elkartu ziren, esanez, nolatan, bai maite idin Estitxuta Lourdes, etziala gogoratzen. Eta orduan hartu zuten beraiek, eta esatu, guk antolatuko dugu zeo zer, eta hor da biltza, emanaldiak egiten. Eta Patxika bera gaur bertan estrenaldian izango da hemen. Hori da. Bai. Patxika da, mundiala, bere ez da gizemat urte ditu, baina 80 ingurun da hor da biltza kontzertuk ematen. Eta Ingen Bendiorozek badauka aurrera begira beste horrelako proiekturen bat egiteko gogoa, edo gustatuko litzaizuke Lourdes Iriondorekin egin duzun bezala, beste pertsona emakume baten inguruan ikertu eta bere bizitza erakustea, edo bere... Oraintxe ez. Oraintxe agiakin nago, eta hoxe, guain pixkat, bai. Zinemaliaz gozatu eta Lourdesen lana honekin gozatu. Gaur esan dugu, atxaldeko 4 Printzipen eskeniko duzue, gauean ere okerrezpanago beste pase bat duzue. 11 laurden gutxi uste dela. Eta bihar ere beste bat. Bai, hori da, bihar proban, gaur Printzipen, 11 laurden gutxi ondo esan da bezala. Eta biharko trobakoa 6 eta laurdenean. Gaur duen minutu batzuk elkarrizketatu dugu Jesus Mari Lazkano, Natura Pugiteko zuzendaria, eta proiektzioak elkarrekin dituzuenez, justu errepasatu dugu haren proiektzio zerrenda, eta zuena, eta buruan gatu zaizkit, ez pentsa zinemaldi guztia buruan daukadanik, baina ondo geratu nahi zen. Inge, gonbidatu zazu, jendea, ez dakit nola gongo diren sarrerak eta baina gaur edo bihar ezpada zinemaldian, beste momenturen baten Lourdes Iriondo Ezker Alperrik pasako lan hau ikustera. Animatu zaitezte, filma ikustea, sorpresaren bat hartuko dezue, seguru jendea harrituta gelditu da. Lourdesekin eta garaiko emakume horiekin. Eta garaikoak ere, orain arte
daudenak. Osea, elkarrizketatu guztiak dira kristonak. Bai. Osea, que... Eta begira, lehen, Alain Maiarekin aritu gara, bera izan da lehen elkarrizketatua, eta berak transmisioari eman dio, garrantzia asko, ez? Eta uste dut hemen ere transmisioari ematen zaiola, eta begira, gaurko... Eta betu, Foru Aldundiak egin duen sari horretan, ez zaio gogoratu guaingoan abeslari gisa bakarrik. Hori egia da, bai. Oso pozgarria da. Bai. Uda berriko lili garbia gure lurrean heldua. Uda berriko lili garbia gure lurrean heldua. Hemen lagun zarrak ari dira topatzen. Maite Bidarti iritsi da gure gaurko estudio berezi hontara, eta guk justu agur esan beharra daukagu, baina tira, Oiana Maritorena datorren ostiralean ez, baina akaso astean zehar bisita egingo diguzu, aurkezpenak eta zinemaldiko barne giroiek nolakoak izaten ari diren kontatzeko. Ados, saiatuko gara. Agur esateko beharrean gabiltza, eta tira, agur esan behar dugu. Agur esan behar dugula, Inigo. Agur esan behar bali badugu ezingo duzu luzatu zure esaldi hori. Agur esan behar dugu, baina astelenean berriro hemen egongo gara. Asteburuan ez, jende asko galdetu digu, larun bat eta igandean irratsaioa egingo dugun, baina ez, ze planak dauzkagu. Inigok 1000 pelikula ikusi behar ditu, eta nik ezkontza badaukat. Horrelako gauzak gertatzen dira. Astelenean hemen egongo. Nik gustora ikusiko ditut pelikulak asteburuan eta kontatuko izkizut Jure. Hingen Mendioros 1000 esker gaur gurekin izateagatik. Eta entzuleok, plazer baduzue, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, baina zinemaldiaren programazioak jarraituko du, eguerdiko ordubiterdietara hariko dira gure lankideak azken orduko guztia ere zuenera ekartzeko, eta bihar ez barkatu astelenean gu bueltan izango gara, 10:05 ondo izan, zaindu! Keep calm and bigarren kafea.